Unai Iribar, Elduz txapelketako lider, beste egun bat ez, taldearen garaipena, gustatzen zuen estiloan, eta lidergoa ja estra moduko bat. Zemuz junda gaurko eguna? Egia esan oso ondo junda ez, hasieratik taldea oso ondo ibilia ez, korte guztitan oso atento honez eta beti baten bat aurren sartuz ez. Eta, bigarren igoera hau eta gero, lehenengo igoera hau eta gero bosteko korte bat egon da, bostetatik 3 gurek ziren, eta korte hortatik bai Ailetz eta bai Ibai aurre induen martxa ez, bigarren igoera honetan. Atzetiken koronatuta gero, Isasak beste erasoa jo du jeitxera hasi baino leheno, eta aurren 3 juntatu die, eta atzen gero ja kontrolatzen ez, hauei atzetiko lan hori ez. Eta hola ez, azkenen minutu terdiko abantaila hori hartu due, eta azkenen oso garaipen polita ez, azkenen bai Ailetz eta bai Isasa temporantzear lan beltz asko indituen bi korredore die, eta hola eskutik ailegatzea oso polita ez, eta gero atzetiken gu erruberan jungan ez, atzetiken 3. postu horrekin karrera borobildu dugu ez. Bero honekin eta ibilbidearen gogorrarekin Madrilerako prestaketa ona ez? Bai, etzan oso luzea ez, karrera, 120 kilometro ziren, baina gero hasieran eroriko horrekin eta bai neutralizatua izan da, baina gortasun aldetiken 3 aldiz hemen gatzagako mendate hau bilotzea, karrera gorra junda ez, lehenengo igoeratiken bastanteko selekzioa da, eta oain 2 egun diteu errekuperatzeko, eta Madriden alik eta ondo nahitea ez. Eskerrik asko zorionak. Eskerrik asko zuei.